Etxeberriarekiko elkartasunez gozegreban ari garen hor, zuen ekitaldira jetxi gara, gure burua gehitu nahi izan baitugu zuek, hain zuzen ere kartela politika ankerra ezin hobe ezagutzen duzuen presoen segide zaretenek deituta. Bego aldez aurretikan, hortaz, gure eskerona, gure ekiminaren berri zuzena emateko aukera eskaintzagatik. Josu Uribe Etxeberria ilurrean dago. Bere bizia izaltzen ari da, minbizia karrapatuta, piztu biziak. Kasuriko berenean urtebete ematen diote atzen auskoa hartzeko. Erraz esatekoa bai, baina ez arago Josu badijoa. Zer gerta ote zateke, gaitzaren berri izan orduko tratamendu egokia ematekotan, auskalo. Badakiguna da ordea, Espainiar Estatuak ezarri kartela politikaren baitan presoen justitzia sartzen dela. Dagoeneko hainbat eta hainbat lagunen heriotza ekarri baitu urteetan zehar. Josu, dagoen egoeran egonik ere, aurre egin behar izan dio ospitalean bertan jasan izan duen tratu txarrari, eta duintasunaren izenean borrokari egin dio bere oinarrizko eskubideak defendatu nahian. Egon, helburu, asmo, desira, baino ez diren bake eta askatasuna aldarrikatzen dituen euskal sozietatearen gehiengoaren konpromezua ezinbestekoa zaigu Josuren eta gaixotasun larriak pairatzen dituzten beste 13 presoen askatasuna lortzeko. Gure aldetik, jarrera berean mantenduko gara, harik eta Josuk berak ipini duen helburua, bere askatasuna alegia erdietxi arte. Eta euskal sozietateari deigarria luzatu nahi diogu borroka honetan esku har dezan. Artean, bihar Bilbon, eguerdian, Euskadi plazan, garatuko den nazio ekitaldira masiboki joan dadin, ala Josuren, nola beste 13 preso gaixo larrien zein oroan, preso guztien eskubide guztiak aintzat hartuak izan daitezen. Itxaropen garaia zabaldu da Euskal Herrian, azia ere dugu, baina jana behar du, lana behar du, konpromezua behar du. Tamalez, Josuk ez du ezagutuko ez bake ez askatasunik. Horretarako aukera ebatxi diote, mendekua baino jorratu nahi ez dutenek, samina zerikatzen direnek, horrentxe bertan ugandik honen gertu eta aldi berean honen urrun, Josu eriotzera zigortu dutenek. Poetak idatzi zuen arazua ez dela egiten digutena, egiten digutenarekin egiten duguna baizik. Eutxi hortaz, presoen defentsari eta patipat oraingoan, Josuren berehalako askatzearen aldeko borrokari. Josuk merezi du, gure herriak merezi du, behar dugu eta denon artean lortuko dugu. Eskerrik asko. Bestalde esan, Donostiko piratak etorri direla, eta gu guztiekiko nolaiteko laguntasuna adiraziz, dantza ingo digutela bantxo. Eskerrik asko.